Ongi etorri Makusi unibertsora. Hemen entretenimenduak ez du etenik. Makusin haur eta gaztetxoek, etorkizuneko erabiltzaile digitalek, euskarazko edukien eskaintzarik onena eskura dezakete. Hemengoa, gurea, denontzat! Komunitate honetan, online esperientziak modu seguruan biziko dituzte, gurasoen eta arduradunen lasaitasunerako eta gure hizkuntzan eta kulturan murgilduko dira. Makusi unibertsoak teknologiarik puntakoena darabil, gailu eta ingurune guztietatik sartu ahal izateko. Gure plataforma digitalak gainera edukiak adintarteka pertsonalizatuta eskaintzen ditu. Askotariko edukiak ditu, marrazki bizidunak, fikzioa, animazioa, telesailak, filmak, eta nabarmentzekoa dena, gure ekoizpen propioak. Berotu ahotskordak hau aztera doa eta. Eduki bakoitzak aurkezten edo sendotzen dituen balioen deskribapen bat darama. Horrela, errazago da gure adingabei transmititu nahi dizkiegun irakasgai eta ezaugarriekin bat egitea. Webguneak are gehiago eskaintzen du, interakzioa eta aur kluberako sarbidea. Aur klubak Makusi unibertsoaren beste zutabe nagusiak komunitate digital honetako kide izatearen sentimendua indartzen du eta euskal hizkuntza eta kulturarekiko lotura emozionala sendotu. Makusi klubeko kideek abantaila ugari dituzte, hala nola zozketak eta lehiaketak, ikuskizunetarako sarrerak, zorion agurren bideoan agertzea, erabiltzaile txartel digitala eta newsletter bereziak. Gainera, Makusi klubeko kide izateak agenda jardueraz beterik edukitzea esan nahi du. Ikuskizunak, ekitaldiak, telesailen aurre estreinaldiak, Makusi jaia. Itzordu mordo honetan, klubeko kideek euren pertsonaia gogokoekin aurrez aurre hitz egiteko aukera dute. Eta ez ahaztu merchandising esklusiboa, bakarra eta kalitatezkoa. Makusi, gure haur eta gaztetxoentzako unibertso bat, entretenimenduz eta abantailaz betea. Instagramen, TikToken eta YouTubeen ere eskuragarri.